Bueno, txostena, teknikariek bidalituko txostena, berbada nahiko berandu bidali dute, edo bidali dugu, oporretan egon dalako batez ere, eta, bueno, etorri egin da bere oporretan, eta bidali mesede egin digu, eta, bueno, hor daukazue. Horren gainean esan behar, azalpentxo bi behar bada, bi edo hiru bakarrik. Bueno, txosten horretan agertzen den moduan, EPPN plana, nahiko behartuta dago diru laguntza bi diru laguntzetara, bat Eusko Jaurlaritzako diru laguntzara eta beste bat Aldundiak ematen digun diru laguntza. Alde batetik Eusko Jaurlaritzako ematen digun diru laguntza hori aurkezten ez badugu plan hori behar bada galduko genuke. Eta Aldunditik egin genduna izango da lehentasuna galdu. Hau da, sartuko ginean txanda batean eta beranduago heltzen direzenak agian gutxiago jasoko, kasuetan gu genduke. Orduan horregaitik, lehentasunak, prisak eta abar, baina hori ez dago esan nahi, hemendik aurrera, plan hau aurrera eramaten badugu, aldaketak, berreiztapenak edo moldaketak egin dezako egula. Hau da, esan nahi dut, nahiz eta gaur aurrera ateratzea edo ez, hemendik aurrera plan hori aldatu dezakegula edozein momentutan. Hau da, aldatu, berriztu, hobetu, eta gure asmoa, por supuesto, gure asmoa hori da. Osa, plan hau ez dugu ikusten zehatza eta hoberena basabirentzat, baina bai uste dugu, gu lanean jarraitu behar dugula, diru laguntzak horrekin kontutan egin behar dugula, eta aurrerantze gure lanean bidean jarraituta aurkeztu egin da, baina bai pentsatzen dugu eta argi daukagu berriztu egin behar dela eta horreri buelta sakon bat eman behar zaiola plan horreri. Baina lan da guzti aurkeztu behar izan dugu eta hemen